Kaixo, ongietorriak aste honetako poliedrora. Tamalez, aste honetan hitz egin behar dugu gai ez oso udatiarrari buruz, baina zoritzarrez udan pilpilian dagoen gai bat dena. Hau da, osasun publikoaren egoera, bereziki etengabeko arretagunetan. Horretarako, Amurrioko etengabeko arretaguneko langile batekin arituko gara, bera da Bego eta Bera, eta han bizi ari diren egoera, eta oro har Osakidetzan bizi ari den egoera azalduko dugu. Eta sarreran adierazi bezala, gaur Bego eta Bera daukagu gurekin, bera, Amurrioko etengabeko arretagunean zelaria da, eta hango egoerari buruz mintzatuko gara, ze uda hasieran, nolabait jakin izan genuen, medikuak maiz faltako direla etengabeko arretagunean, aiaraldea osoan, bai Laudion zein Amurrion, zein da Amurrion berez egoera? Amurrion egia da, egun batzuk mediku barik egon direla, baina orain udan egia da daudela, ez da, uztailan 12 edo 16 egun mediku barik, Laudion gutxi gora bera bardin, eta gainera sarriten leku bietan ez dago medikurik. Hori kezkagarria da, ez egotea medikoa ez Laudion, ez Amurrion, baina bietan ez badau, azkenean aukera bakarra dagoena da ospitalera joan, edo Basaurira, baina Basaurira joan behar bazara azkenean, joaten zara ospitalera eta asistentza osoa emongo dizute eta jazta. Baina, kezkagarria da, porque gero eta gehiago gertatzen ari da. Orduan medikurik ez badau, ez dauz. Baina, bebai, hori administrazioak, hori kontratuak eta hori egiterakoan, kontratu oso txarrak egiten dira eta egiten ari dira. Orduan jendea medikuek joan dira. Gero bebai dago tartean diruarena, medikoak eskatzen dutena ordaindu behar diretela, azkenean ordu estra moduen direnez, eta hor dago kezka bat. Sarriten nik ez dakit niretzat hori ordu estrarik eta hori ez dira egon behar, azkenean kontratuak izan behar dira eta plaza gehiago egon behar dira, baina ez badago medikurik azkenean soluzio bat topatu behar dute. Nik ez dakit zein da, zenbat ordaindu behar da, baina hori negoziatu behar da, eta nik uste dut hori negoziatu behar da mai sektorialean. Azkenean, zuk esaten duzu, hainbeste ordu egin behar dire, arazo bat larria dago, orduan egin behar duguna talde bat edo zer hori konpontzeko. Baina, ez dakit zergatik, ez dakit, azkenean Osakidetzak ez du gure hori egin bez, medikoe dirua eskatzen dute eta dirutza da, hori argi da, gainera orduak, ordu estrak eta paketan eta hori lan egiten dugu 24 ordu. Orduan, azkenean hori dirua da, baina, aukera da hori dirua ordaintzea edo mediku barik egotea, eta hori poblazioarentzat niretzat oso kezkagarria da mediku barik egotea leku horretan. Perez, hemen ekainaren amaian izan genuen istripu bat, familia bat joan zen Amurriora Laudion ez egolako medikurik eta itxultzean, basurde bat atera zitzaien errepidean, eta istripua izan zuten, ezen istripu larria izan, autoa txikituta geratu zen, osasun aldetik ezen horren larria izan, baina zauritu zen, berez larrialdia jasan ez zuen pertsona batek. Orduan, argi dago, herritarrentzat arazoak ekartzen dituela medikua ez egoteak, ez? Mugitu behar dira Amurriera edo ospitalera, jende guztiak ez dauka aukera hori mugitzeko erraztasunez, edo autoa, edo bapatean leku batik bestera mugitzea. Langile hori zelan eragiten dizue horrek? Egia da, guretzat azkenean oso estresantea da. Azkenean ni behin bakarrik egonaz mediku bari, porque bestela hartu ditut egunak, medikoak hartzen badu egunak, nik bebai hartzen dut. Hori azkenean hori lotxagarria da, baina aukera bakarra da, bestela estres handia sortzen dago. Zuk ez dakizu, urgentzia batean zuk ez dakizu nor etorriko da, zer eukiko duen, porque normalean dira gauza arruntak eta ondo. Baina, oso larriak bai. Guk euki dugu danetik, edo bihotzeko gauza bat, edo arnaza falta, edo istripu oso larrie, edo parto bat, edo zein gauza, eta medikoa berda. Orduan, ez badago medikurik eta beste leku batera joan behar bazara,
Osea, suposatzen da, poblazio guztia daukala dirua edo tasi bat hartzeko, eta gainera tasirik eta hori, adibidez Amurrion gauetan ez dago, eta badago normalean ez dute hartzen telefonoa. Claro, eta jendea etorri behar da, bai Orduñatik Artziniagatik Laudiora edo alrebez, osea, Laudiotik Amurriora. Eta jende asko ez dauka, kotxerik ez dauka, gainera, osea, rekursorik hori ordaintzeko, bai, porque moten da mundu guztia daukagula, osea, dirutza, eta hori ez da egie. Jendea danetik dau, eta batzuek ez daukate kotxerik. Are gehiago osasun publiko erabiltzen. Claro, batez be, porque, claro, jende batzuek pribatua dauka, baina eta pribatua eduki, gertatzen dana da, urgentzia bat dagoenean, bebai publikara etortzen dira, porque, claro, urgentziara joateko Bilbora joan behar zara. Eta normalean bebai naiz eta pribatua eduki, lehenengo pausoa emoten dutena da publikara joan. Eta, bueno, ja publikan esaten duzunea, jo, pues behitu, igual hospitalera joan behar zara, esaten dut, pues bueno, ni nahiago dut hori igualatorio medikora noa. Baina lehenengo puntua da hori pakekoa. Naiz eta hori pribatua eduki, gehienok daukagu publikabe, bai. Eta orduan, normalean txarto zauzenean egiten duzuna da leku hurbilena. Eta, bueno, claro, gertatzen dana da beba, adibidez lehengo gunean gu, medikurik ez egoen Laudion, egon zen egun bate mediku barik Laudio eta Amurrio, eta horrengo gunean Laudion bez. Claro, orduan ni lan egin nuen egun hori, eta claro, jendea Amurrio Laudiokoa oso azerrez egon, eta normala da. Eske niretzat hori ezinezkoa da, ezin da egin hori, basoaz Laudiora, Amurriora, eta Amurriora basoaz, eta ez badago, porque medikuak egon behar dire. Baina, igual beste urgentzia batean, edo ez dakiz zer egin behar dan. Orduan, niretzat da jendearekin, pues... borrokan aritzea eta zuek ez duzu lan egiten borroka egiten. Azkenean esaten duzu, jo, pues ipini behar duzue kesa bat, eta esaten, zertarako, erantzuna dire lotxagarriak eta egia da. Baina ni bebai langile moduen egiten ditut keja batzuk, eta erantzuna dire, donde vas, manzanas traigo, erderaz esaten dana. No? Orduan, nik uste dut azkenean, eurentzat da, bueno, langileak eta poblazioak zer egiten duen, eta, bueno, pues, burruka asko ez badau, pues, bueno, holan jarraituko da. Eta desagertu egingo da, edo izango da mediku barik. Eure bezarriten esaten dute. Ja, baina asistentzia badau, naiz eta medikoa ez egon, asistentzia sanitaria baina ez da egin. Porque, zuk pertsona badatorrenean, diagnostiko bat egin behar duzu. Eta diagnostiko egiteko bakarrik medikoa egiten du. Osa, beste guztiok, sin más, esaten du txarto dau, erizaina gana, edo ez dakizen, baina zeo zer larri edo zeo zer dagoenean, mediko bat egon behar da. Bai, ala bai. Edo bestela eurek aldatu behar dute pak zer diren. Osa, arduan ja, dano jakingo dugu, zeo zer, segun zer dan, pues igual esoaz ja pakera, porque nik adibidez tirita bat ipinteko, etxean ipinten dut. Ez da, bestela, hospitalera, eta hori zer gertatzen da, kolazoa egiten da. Baina, bueno, hori, da, aukera politika bat izan da, eta hori proiektua da hori. Osea, azkenean apurke osasun publika gero eta txarragoa da, asistentzia txarragoa emoten ari da, eta, pues bueno. Eta noiz nabaritu duzu zuek? Ez dakite bapatekoa izan den aldaketa hori, ibilbide baten barruan egon den, edo uneren batean mugarri bat egon den, zeinean zuek esan duzu, non aldatu beren hemen gauzak? Nik uste dut ibilbidea izan dela. Osea, urtean zehar ikusi dugu, azkenean hori lo de servicio público de gestión privada, osakidetza hori bere demoran osasun zaindugaz eta hori egin zuten, azkunak egin zuen, hori holan izan zen, orduan apurke joan dire zerbitzu batzuk externalizatzen, privatizatzen niretzat, baina bueno, adibidez, garbiketa, sukaldea, prueba batzuk hori eurek esaten dutena konzertatuta daudela, baina hori da privatizazio bat. Orduan, gero eta gauza gehiago privatizatzen dira. Orduan, dirua bai gastatzen da, baina publikoan, ez hainbeste, azkenean privatura edo konzertatura edo azkenean horra doa diru pilo bat. Osa, ez dakigu zio, porque hori ez dago publikoa.
horretarako parlamentuan eta hori noizan behin emoten daurie informazioa batzuk, baina asko ez dute emoten. Orduan gero eta gehiago, gero eta zerbitzu gehiago daude. Adibidez, azkenengoa izan zan bebai cuidados paliativos, eta hori eurek esaten dute San Juan de Diosen egin gedu, hori Santurtzin dago eskerraldean, baina, klaro, azkenean esaten duzu hori da privatizazio bat, eta euren erantzuna da, son asociaciones sin ánimo de lucro. Hombre, sin ánimo de lucro, nik uste dut, enpresa guztiak irabastera, ez dute zer hartzen. Orduan, gainera hori jendeak onartzen dau, apurke egin dute, eta onartu dau, osea, azkenean hori ni banoa Cruz-Rojara adibidez ebakuntza bat egitera, publikoan egiten dute, eta ez da egia. Zeo zer txartu irtetzen bada, azkenean joan behar zara publikora, edo basurtora, edo zein ospitalera. Ez daukate kondiziorik hori segun zer dan egiteko. Orduan, niretzat hori ez da bapateko gauza bat, izan da apurke joan dela, eta klaro, hori bebai ekarri gauena da, mediku batzuk kontratazio oso txarra izan da, desprezioak eta hori bebai egon dire, hori kategoria guztientzat, baina batez be, klaro, azkenean medikuentzat, eurentzat, esaten dute eske azkenean hemen egon beharnaz egun bat, eta gero ez dakit noiz lan egin behar dudan, eta hori beste leku batera noa, eta pribatura joan dire, beste herrialdetara bebai joan dira, Nafarroa da, edo La Riojara, edo Burgosera, azkenean kontratu hobeak eduki dutelako. Claro, hori da bapateko gauza bat, pues ez, niretzat da ibilbide bat egon da, baina de repente, gertatu dana da, hori jubilazioa asko egon direla, jente oso nekatuta dago eta erreta, langileen artean, eta orduan batzu bai, igual jarraituko dute lanean, baina esaten dute, kondizio honetan ezin dut. Osa, ni ja jubilatu egingo naz, batez be, egoera oso txarra da. Osa, txarrak eta gainera ikusten duzuna da, paso egiten dutela. Arazoren badaukasunean zuke deitzen duzu zure jefeari, eta, pues ezin dugu ez ere egin. Zelan ez, zuzendaritza zarete. Zuek aukera batzu badauka, zue hori egiteko, edo beste gestio bategaz, beste gauza batzuegaz, eta paso egiten dute. Eta zuek Amurrion noiztik hasi zarete medikurik gabe lan egiten, lehen, etengabeko arretagune. Nik uste dut izan zela dela 2 urte, uden, baina izan zen puntuala, izan ziren igual egun 2 edo 3, oso gitxi, baina gero ja izan zen hori baja batzuk ez zuten kubritu, orduan, klaro, egun batzuk mediku barik egon ziren, gero oporrak be, ez dute betetzen, azkenean dira gauza arruntak eta hori esaten duzu, hori programatu alduzu, baina baja bat ezin duzu. Edo zein enpresan bezala, gutxienez oporrak. Klaro, guk adibidez, hori, mediku barik egon garen iestiko nantza, baina gero eta txarrago, adibidez Gabonetan ja izan zen bebai, pasada bat, azkenean mediku barik egotea oso estresantea da eta oso txarto. Baina, klaro, guri otsailan hori bilera bat egin genuen, hori pakeko langile guztiak zuzendaritzagaz, eta eurek aurkeztu zutena zen planen de contingencias. En el plan de contingencias horretan, esan zutela zen, azkenean, eurek esaten dutena el espejo, el espejo eurek esaten dutena, Amurrio eta Laudio dira espejoak. Orduan, Laudio ez badago medikurik, Amurrio egon behar da, bai, ala bai. Hori derrigorrezkoa. Eta orduan eurek esan zutenak, gero ez dute bete, baina esan zutena, azkenean medikorik ez badau, beste leku batetik mugiduko dutela, adibidez Basaurin 3-4 mediko daude, Durangon bai, baina hori esan zuten, baina gero ez da izan nolan. Orduan, klaro, gertatu dana da, jende batzuek bajan egon dira, edo, azkenean, orduak bai, hori zaintza egiteko, edo umeak zaintzeko, edo zein gauzatarako zuk bai, aukera daukazu hori egiteko, edo baja bat, amatasun baja bat, edo, klaro, eta orduan ez dute bete hori. Osa, ibili dira, gaur etorriko da ez daki nor, gero ez daki beste bate egingo dau, azkenean izan da desastre hutsa.
Eta hortartean egon zen bai diruarena, niri hori asko jata guztetan egia da, porque azkenean ordu estrak dira, baina hasi zirenari lehen arretako medikuei atara zuten zirkular bat ez dakit noizkoa da, nik uste eta 18. urtekoa da, esan ezabiri kopuru bat ordainduko zituela. Baina gero pakeko medikuei erdie ordaintzen zieten. Orduan bebai horri egon zen burruka bat, eta hauren artean esan zuten, gurea ordu estrak badire, gure egun libreak etortzen bagara ona lan egitera, gu behar duguna da ordaintza, hori azkenean esaten duzu, bai beste gauza bada zenbat ordaindu behar duten. Baina eurek bai ipini zuten kopuru bat, lehen arretako medikuentzat, eta bestei ez, orduan hor bebai sortu zen burruka eta horrezegatik mediku barik, egon ginen denboraldi baten. Gero ja hori ordua bardin ordaindu zuten, baina gauetan ez. Gauetan izan zen normala. Orduan eurek esan zuten, 10 kartelan egingo du. Orduan hor, nik uste dut hori dago borroka bat, konpondu behar dela. Nik ez dakit zelan. Medikoa joaten dira, ez badite ondo ordaintzen. Claro, hori momentu honetan, hori da, momentu honetan gertatzen dena da, eurek esaten dutena, ni beti adozen nago, baina horiek esaten dutena. Nik azkenean egun libre badekot eta ordu estrak sartzera banoa, bale, pres nago, hori mediku bat egoteko, baina ordaindu behar didate, nien noa, edo egunak libre, nik hori ez dago medikorik, orduan, eta hor dago... Agian batzuek nahiago lukete agian egun libre, baina ez daukate ere aurkera hori, ez? Ez daukate. Badaude batzuk, eta batzuek bebai egia da, joaten direla medikorik, gugaitik azkenean esaten duzu, eski azkenean zuek mediko bari bazaudete, badakit txartu egongo zarela, orduan banoa. Eta, baina egun bat, ni ez naz joango egun bi, porque igual posiblea da gure ordutegia egia da, ordu asko sartzen dugu lan egiten dugunean, 5 ordu edo 24 ordu, orduan gero egun librek eta euskagu, eta eurek badaukate aukera hori, adibidez, egun bat egiteko, segun ze egoeran daukazu eta hori, posiblea da. Baina, klaro, eurek momentu honetan esaten dute ez. Azkenean da, ordaindu behar duzue. Asko, niretzat, asko da. Claro, beste langilean artean konparatzen baduzu, baina egia da, azkenean eurek. Ordu estra dire eta hori presio bat ipini behar da. Eta, aipatu duzu, duela urte eta erdi, hasi zela arazo hau. Eusko Jaurlaritza berria sortu da, zuei langile hoi, heldu zaizu ezeo zer, konponduko den hau, neurriak hartuko diren, ez, hau nik uste, nahiko erreduela aurreko gobernua, ez? Osasungintza publikoaren egoerak. Legealdi honetara begira, zuei heldu zaizu ezeo zer, oihartzunen bat, edo momentuz ez da ezer nabaritzen? Ez da ezer agertu, baina egia da, azkenean adibidez negoziazioa eta hori Osakidetzan daramagu lan baldintza barik, ez dakit amaitu zen gure konbenio eta hori ez dakit izan zen 2009 urtean. Eta urtean zehar ez da egon negoziazioari. Dana izan da inposaketa bat. Egia da, el Estatuto del Empleado Publikoak esaten duena eureko proposamen bat egiten dutenean hori da negoziazio bat. Eta hori ez da negoziazioa. Horretarako aldatu behar dute, baina ez da azkenengo 4 urtetan, hori behitu zenbat urte pasau dira, dira 15 urte, eta gobernu desberdina pasau dira hortik. Orduan nik ez dakit. Egia esan lehengo gunean, entzunuenean, adibidez hori basurton kardiologiarena, eta hori akordio batera aldu direla, esaten duzu, pues igual, emoten dau dialoganteagoa direla, baina, hori ikusi behar da, medikoak dire bai, oso argi itxi behar da, azkenean medikuek poderea daukate, eta orduan igual, euren artean bai, negoziatzen dute, baina gero beste langilekin, ez eta azkenean hori da ekipo bat, langile guztiak beharrezkoa gara. Orduan, bardin da garbiketa egon edo medikoa izan. Azkenean danok horrek lan egiten dugu eta guztiekin negoziatu behar dute, baina
ikusiko dugu, azkenean hori egia da, oin berriak direla eta aldaketa emoten dago, bai. Osa, batez be arduradunan artean, baina, claro, arduraduna gero ez dakit eta osi bakoitzean dago arduradun batzuk, eta normalean, bai, kentzen dute hemengo ositik, baina eroaten dute basurtora edo eskerraldeara edo Gipuzkoara. Orduan bardinek dire. Osea, azkenean gobernuak daudena bardinek dira. Ez dakizen bat urte daramate ja holan, 12 urte gutxienez. Orduan, aldaketan diek guk ondino ez dakigu ez. Eta erantzunik eta hori ez dugu jaso. Adibidez ni hori txarto egon nintzenean, zuk estres handia badaukazu eta erretaz bazauz eta txarto bazauz, azkenan osasun laboraletik bidali behar duzu gauza batzuk. Baina ni maiatza ni ez eskatu nuen ebaluazio egiteko, da evaluación de riesgos psicosociales hori egiten dela, zehotzer txarto dagoenean, eta ondino erantzunik ez du jaso. Barriro maiatzan aurten egin dut beste eskaera bat, esan ez abezer gertatzen da, urtebete pasatu dela, eta erantzunik eta hori ez du dala jaso. Eta ondino, ez. Aipatu duzu hori apur bat egoera psikosoziala langileon artean ez dela egokiena. Zelan dago giroa langileen artean egun? Amurrion daukazu eskura, zein da nolabait giroa zuen artean, lan egiteko orduan? Gure artean adibidez, pakeko jenden artean normalean giro ona da. Giro ona, baina egia da bai azkenean sortzen dira arazo batzu, porque nik adibidez esaten didaten, azkenean erizain bi egon gara eta onartzen dute. Nik beti esaten dut, ez dugu onartu da, zer egin behar dugu. Baina langileok erreta gaude, txarto, baina burruka egiteko presez gaude ez. Orduan, erreta bai, baina nik ez dut uste momentu honetan adibidez langileo bai, asko esaten dugu, baina gero zer egin behar danean, ez gaude prez egiteko ezer. Eta gero, lehen arretako langileak eta gu azkenean emoten dugu, etxaila garela, eta ez da egie. Azkenean eurek bere lana daukate, gu gurea, baina, beti esan du, lehen arretan ez da ezer egiten. Orduan horrezagatik gu jente asko daukagu. Ez da egia hori, adibidez lehen arretan be, ordezkorik ez daude. Ez da bakarri pakeko gauza bat. Lehen arretan adibidez lehengo gunean Amurrion, oin dela 2 aste edo, 6 mediko egon behar ziren, eta 2 bakarrik egon ziren. Hori ezinezkoa da. Ezin duzu ikusi ezebez. Eta gainera hori estrese oso handia sortzen da langileen artean. Orduan, azkenean ikuste duzu, osasun zailatik eta hori ikusten dutena bai, erreta gaudela, txarto, baina, presez gaude burruka atzeko. Orduan eurek, aurrera eroaten dute, nahi dutena, apurke hori egia da, apurke egiten ari dira. Eta, gero gestinoa zelan egiten duten, agendak zelan dauden. Adibidez COVID eta hori sortu zenean, egia zan adibidez pakean eta hori, guke presenzialak egin genituen hori gauzak eta hori, baina adibidez lehen arretan eta hori oso gitxi ikusi zen dana telefonika izan zen, orduan niretzat hori esperimento bat izan zen. Porque beste herrialde batzuetan, adibidez Frantzian edo beste leku batzuetan, telefonikak asko egiten dire, eta, jendeak onartzen badu hori, azkenean ez duzu eskatzen hori presentzial bat eukitea. Eta ondino agenda batzuetan, zoritzarrez, telefonika batzuk daude, eta administratiba batzuk. Hori bai administratibaren medikuek esaten duten administratibo gauza pilo bat egin behar direla, eta hori denbora kentzen dau pazienteagaz egoteko. Orduan hori da gestino gauza bat. Niretzat hori zuk egin behar duzuna da, zenbat langile daukazu eta zelan egin behar duzun. Baina niretzat hori esperimento bat izan zen eta telefonikak onartu ziren eta gainera jendeak ez zuen gure joan, ambulategira. Guri deitu zugutenan eta eski txarto nau, etorri, medikoak egongo da, eta ez, nik ez du.
ez dugu de joan. Karo, hori zer gertatzen da, beldurra sartu zen. Eta jendea, pues bueno, hori onartu da, edo ez dakit onartu duen, edo ez dakit zer gertatzen da, baina hori ez da amaitu, hori jarraipen bat da. Hor dau ondino telefonika batzuk, administratiba batzuk, bikoizten dira zitak, porque lehenengo erizainagaz, gero erizainak esaten dau medikuarekin egon behar zara, telefonika bat, eta gero medikuak esaten dau, bihar etorri. Pasatu dira, 2 egun. Hiru konsulta gauza bat egiteko. Hori bebai, hori da gestinoko, niretzat da gestinoko gauza bat. Orduan, bueno, pues... Eta hau da honetan, zer espero duzue, zuen kasuan? Nik oso txartu ikusten dute, porque ikusi dudanagaitik egun batzuk mediku bari daudela, Laudion eta Amurrion, nirietan, bueno, Laudion Amurrion eta beste guztietan, Osi Barrualde badakizu oso handia dela, eta hori adibidez Ondarrukoa Lekeitora joan behar dire, bueno, da desastre hutsa. Orduan nik ez dut ezer espero, da oporrak hartu ditugu, baina esaten duzu bueltatzen da esenean zer gertatuko da hor, jendea oso haserre, eta normala da, primarian be ordezkorik ez daude, orduan, ez da erreza, niretzat desastre hutsa izango dela, azkenean egun pilo bat direla. Orduan hori, bueno, ez da ezer gertatzen, esaten dute, bueno, hemen jentea oporretan joaten da, baina Amurrion adibidez ez, jente asko etortzen da, oporretara Amurriora. Orduñan eta Txinegan eta Respaldizan daude kanpamento batzuk eta hori, eta jente asko etortzen da beste leku batzuetatik. Orduan, jende gehiago egoten da, batez be urgentziatara. Oporretan bazaude normalean medikuaren gana ezoaz urgentziatara. Baina nik ondo ez dut ikusten. Bueno, tamales, mezu eskor horrekin, bukatu behar dugu, ez? Ez dakit, une hauetan ikusita ez, langileok agian zaudetela, erreta zaudetela eta mobilizaziorako oso presa zaudetela, agian une honetan geratzen den bakarra da, agian herritarrena, baina gero, justo oporretan ere ez da... Oporrak ez dira egun honak burukatzeko inonez. Baina egia da hemen badagoela... Nik ikusten dudana jendea hori badagoela antolatuta, eta hori oso ona da, Porque ikusten da, zuk esaten duzunan jo behitu medikurik ez dau. Hemen daukazu hori kesa bat ipinteko, bale, emon, eta ipinten dute, Hori bebai bronka botatzen digute zuzendaritzatik, egon zara eta 30 pertsona etorri dira, eta mediku ez da, egon. Eta baina hori zer egiten duzu, mundu guztiari esaten dio zer gertatzen da hemen, eta, bueno, eure pres badaude, kesa bat ipinteko, ipinten dute. Hori bebai eurei esaie gustatzen, baina eske egoera plan da, eta onartu behar dute. Eta ez badute konpondu, esan behar dute ze proiektu daukaten, niretzat posiblea da bere proiektu izatea mediku barik egotea urgentziatan. Ni beste gauza bat izango da, baina posiblea da. Eurek esatea, bueno, hemen maigongo dira urgentziazko gauza gitxi, orduan izango dira hori erizain bat eta atzelari bat. Baina hori ez da urgentzia da. Hori izango da, ez dakit zer, beste izen bategaz. Bere garaian Casa de Socorro ditzen zela, edo... Ez dakit zer, edo la Casa de la Vecina, porque azkenean da, tirita bat ipinteko edo, segun zer den, beti mediku bat egon behar da. Beti egon behar da. Zuba esoaz zehozegaz eta ipini behar dizute antibiotikoa, mediku ego izan behar da. Medikoa egon behar da bestela, esan behar dute beste osasun modelo bat izango dela, baina esan behar dute. Bueno, duela zenbait urte, duela 3 urte, duela urte, hil zen ume bat Amurrion, Laudion, barkatu. Horregatik ez, joan zelako diagnostiko bat txarto egina medikuarena, gero joan zen urrengo egunetan, larrialdietara, han zegoen medikurik, diagnostiko hori nolabait konpontzeko, gomendatu zioten ibuprofena edo hartzea, eta azkenean apendizitis bat zen, peritonitisa bilakatu zen, eta ume baten eriotzan. Gero bebai, urgentziatan eta hori pediatrarik ez dauz. Hori bebai, niretza da,
reivindikazio bat egin behar duguna, baina, bueno, ez dakite, posiblea izango da, baina egia da mediko batzuek ez dakite, umeekin, osea, azkenean beti nagusiekaz egon dira eta eurentzat ez da erreza ume bategaz, eta normalean egiten dutena da ospitalera bidali. Osea, ikusten dutena ez, ospitalera joan beharko zara, bai, begiratuko dut, baina ospitalera, eta hori be kontuan eduki behar dugu, porque gu gainera gurutxetara edo, bueno, gurutxetara, basurtora esaten dute, baina batez be gurutxetara joan behar gara. Eta ez da... Hombre, oza, azkenean esaten duzu, jo, hemen manau, eta gurutxetara joan behar banaz, oza, gutxienez 50 piku minuto edo joan behar zara, eta horretarako be, kotxe bat eduki behar duzu. Eta gainezka dago beti umen... Bai, normalean, hombre, larrie bada, azkenean iguali enbulatxa bat ipini behar dute, eta eroan, baina hori edo zein pazientegaz egiten dutena. Baina, pues hombre, urgentziatan adibidez, ni sikiera joan azenean gurutxetara, beteta dau, eta, klaro, azkenean leku txikia da, eta, bueno, egoten zara hor orduak eta arduak. Eta nagusientzat txarto baina umentzat, txarrena gainera txarto daudenez. Egoera ez da, nitzaten oso beltz ikusten dute, igual ez. Baina, bueno. Agian barrutik ez ikusten duzulako. Bai. Sarriten hori da gertatzen dana. Esaten duzu, jo. Gainera eske, Osakidetzan egin zutena zen, hasieran izan zen, bueno, jo, danak etorri behar zarie medikoaren gana, gauzak egiteko, automedikazioa eta hori ezin da hartu, danetariko etorri behar zariona. Eta derrepente hori izan da, urtean zehar, ez dakizen bat urtetan, eta derrepente, oin esaten dute, ja ez dago medikurik, ez dago pediatrarik, orduan, egin behar duzuena da, zuek egin dana, eta esaten du. Baina horretarako, egon behar da, zeo zer, eta zuek azaldu behar duzue, formakuntza eman behar duzue, horretarako dago lehen arreta bai, ez da, formakuntza emoteko, eta gauza batzuk egiteko. Baina horretarako hori lehen arreta indartu behar da, eta lehen arreta potentzial guztiak sortu. Baina momentu honetan ez da hori. Gobernuan daudenak txikera ez da pentsatzen dutena, edo pentsatzen badute igual oingoa. Ez dut uste, baina bueno, posiblea da. Bueno, esperantza. Bueno, itxaropena da galtzen den azkeneko. Bai. Bale, bego, mili esker, egoera latz hau, deskribatzeagatik barrutik, nik uste dute jende asko badaukala tamalez bizipen hori, jogatea eta medikurik ez egotea. Bueno, barrutik ere nola ikusten duzuen ere gurekin partekatzeagatik, mili esker. Vale. Eta hurrengo arte, eta beste batean bada, beste gauza alaiagoa izan da. A ver, posiblea da. Eskerrik asko.